Argazki bat egiten dugunean berez argia atzematen ari gara. Argazki kamera funtsean zenbat argi sartzen den eta zenbat denboraz kontrolatzen duen gailu bat da. Irudi bat osatzea helburu duena. Kamera batek nola funtzionatzen duen ulertzeko, 3 elementu nagusi ezagutu behar ditugu. Irekidura, obturadore abiadura eta ISOa. 3 parametro hauei esposizioaren triangelu esaten zaie. 3 elkarrekin zehazten baitute argazkiaren amaierako distira. Has gaitezen irekidurarekin. Irekidura kameraren objektiboan dago eta begiaren irisak bezala funtzionatzen du. Ireki eta itxi egiten da. Kameraren zentsorera argi gehiago edo gutxiago igarotzen uzteko. Irekidura handia denean argi asko sartzen da eta txikia denean gutxiago. Argia kontrolatzeaz gain, irekidurak eremu sakoneran ere eragina dauka. Hau da, irudiaren zer zati fokuratu erabakitzen du. Bigarren elementua obturadore abiadura da. Kameraren barruan obturadore bat dago eta azkar-azkar ireki eta ixten den gortina txiki batek bezala funtzionatzen du. Obturadore abiadurak obturadorea zenbat denboran egongo den irekita adierazten du. Denbora luzez irekitzen bada, argi asko sartuko da eta mugimenduak hobeto atzemango dira. Oso denbora laburrean irekitzen bada, argi gutxi sartuko da eta ekintza izoztu daiteke. Mugitzen ari den objektu baten argazkia egiteko adibidez. 3. elementua ISOa da. ISOak kameraren zentsoreak argiarekiko duen sentikortasuna kontrolatzen du. ISO baxuak zentsorearen sentikortasuna txikia dela adierazten du eta irudi garbiak sortzen ditu, zarata txikia dutenak. ISO altuak aldiz, zentsorearen sentikortasuna handitzen du eta argi gutxi dagoenean argazkiak ateratzeko aukera ematen du. Baina irudian pikor edo zarata gehiago sortu ditzake. 3 parametro hauek elkarrekin lan egiten dute beti. 3etako bat handituz gero, normalean beste batekin konpentsatu behar izaten da esposizio on bat izateko. Adibidez, oso obturadore abiadura azkarra erabiltzen badugu, irekidura zabaldu beharko dugu edo ISOa igo beharko dugu argazkia oso ilun gera ez dadin. Laburbilduz, argazki kamera bateko irekiduraren bidez, zentsoreari zenbat argi iristen zaion kontrolatzen da. Obturadore abiaduraren bidez, argi hori zenbat denboran sartuko den kontrolatzen da. Eta ISOaren bidez, zentsoreak argiarekiko zer sentikortasun duen kontrolatzen da. 3 kontzeptu hauen menperatzea ezinbestekoa da argazki automatikoak egin ordez, benetan egin nahi ditugun argazkiak egiteko.